GPS-ek DBH baten egitura bat dauka eta DBH 34en beste bat. Bat bin tartekatzen ditugu, hilean behin jogako saioak egiten ditugu eta beste saio guztiak gelan ematen ditugu. Eta gelako saioak beti egitura berdina jarraitzen du. Aurrena arreta jolas bat egiten dugu arreta gelara ekartzeko, bigarrenik arreta gugan zentratzen hasteko sintonia o meditazio txiki bat egiten dugu, txikia gero eta luzegoak, 2 minututik 10 minutu bitartera, eta eroia saioak daukan gaiaren arabera, hoi egituratu edo hoi lantzen juten gea, eta amaieran ixten da saioa, aste osorako gonbidapen bat eginez, etxean gauzatzeko, kalean, eta bar. Eta hori da egitura nagusia DBH bat bin. DBH 34en ez daukau arreta jolasik, sintonia batekin hasten gea, nolabait meditazio batekin, luzegoak izaten dira, 20-25 minutu bitartekoak, eta gero aste guztietan zehar egiten da gai bat landu, izan daitezke emozioak, autoirudiak, norberaren bizi proiektua, ezberdinak, eta hoien inguruko hausnarketak bakarkakoak egiten ditu ikasle bakoitzak bereak. Eta normalen bukatzen da baita ere, gonbidapen batekin, edo hausnarketarako bideo batekin. Irudi batzu proiektatze zaizkia eta horrek ze pizten duen beraiengan horren inguruko hausnarketa batekin ixten da. Batez ere barrura begirako hausnarketak.